Kaixo, itxasoetan agore gara, Portugaleteko aisialdizareko bikide, eta, azalduko dizuet laburki zer egiten dugu. Azteko, Portugaleteko aisialdizarea, denbora libre eta eskaut taldeak sortzen dute Portugaleteko taldeak, eta, talde horiek dira Aurrerantz, Jandarmari, Amalur, Belatxak eta gure talde. Eta gure sarea egiten ditu proiektu eta ekintza desberdinak. Ekintzak dira, inauteriak, formakuntzak monitorei zuzenduta, kurtso amarillerako ekintzak normalean egiten dugu jolasaren egun internazionalarekin eta voluntariotza egunaren ospaketa. Bai, eta proiektuak 3 arlotan banatzen dira, taldeak eta komunitateen beharrei eta interesei erantzuteko asmoz. Bat da haur eta gazteria, bestea da komunitatea eta bestea da emakumea. Haur eta gazterian, adibidez, kudeatzen dugu Trobako ludoteka, hanpekin batera, gero egiten ditugu ere udalekuak eta udaberrilekuak ere hanpekin batera, hauek beti gestionatzen dute hanpak, eta baita ere egiten dugu proiektu berri bat, parte hartze proiektu bat deitzen dena ikastetxetik haratago. Egiten duguna lehenengo DBH eta laugarren DBH-ko neska mutilekin. Gero, komunitate esparruan egiten dugu merkatuan ekintzak egitea, nagore izan duen ekintzak bertan egitea, sinesten dugulako esparru horretan, eta gero ere egiten dugu ingurumen voluntariotza. Eta azkenik, emakume blokean daukagu prebentzio proiektu bat eskidetzan oinarrituta, eta egiten dugu taldeekin, 5 taldeekin eta monitorekin, baita ere irakaslegoarekin, ikasleekin eta baita ere gurasoekin. Eta beste aldetik daukagu ahalduntze proiektu bat, Lore More talde feminista dena, eta bertan egiten dugu ahalduntze individuala eta kolektiboa garatzea, gurea, eta baita ere denuntzia matxistak eta komunitatean intziditzea, bai komisionistan, bai mugimendu feministan, eta bai beste proiektu ezberdinak feminismoa sartzen, oinarrituta hori da.